normalean beti esaten dut, e, irakurtzen duten, txosten irakurtzen dutenean, impacto handia jasotzen dute askotan, ez dakitelako herrian einbeste gauza gertatu direnik. Lau gauza badakizkigu, baina gero, izugarria da, ez zelako desmemoria daukagun gure herriarekiko, ez da? Mm. Gure udal herriarekiko, orduan hori impactu handia eragiten dira askotan. Eta gero dator, paniko estenikoa esatean, ez da? eta bain guk e, txosten honekin kalea atera behar dugu, eta... Bueno, hor badaude gauza asko, pues, horren digestio egin behar dezu, eh, ondo integratu behar duzu hori irakurtzen dezuna, zure e, eh, erriko eh, korporazioarekin ere adostu behar duzu eh, txosten hori ateratzea, horre de, bueno, ba, errastatzailek paper e, eh, garrantzitsua dute, eh, bueno, eh, negoziatzeko, nola baita esateko ez da, eh, eta horrek askotan urte bete maten du, oza, txosten atera, eta horreindik ere beste urte bete, E, adosteko eta esateko na, aurrera goaz, aterako dugu e, elkarrekin goaz honekin, ez da? E, pentsa urtebete, ez da beti ematen, baina nik pasai izan zait urtebete gotea txostenarekin.